berri zeharkatu eta iruñan amaituko den ekimen honek. Ekimen honen bidez, Euskal Herrian benetako elkarbizitza baten oinarriak finkatu nahi dituen puzzle zatiak lotu nahi ditugu. Izan ere, benetako elkarbizitza lortzeko ezinbestekoa izango da presoen auzia konpontzea. Egia da presoen auzian aurrera pausoak eman direla eta kartzelak hustutzen ari direla, baina eta lau presoak ziren taupadak dira guretzat egun eta gaur lezakatik Iruñeara ia beste hainbeste da guk bide hori marrazten dugu egitarau segitarau salbu ez dena ez dadik izan konponbidearen arau. Gaur, Idoia Mendizabal gogora ekartzeaz gain, bere bikote den Jon González Santurtziarra ere oroitu nahi dugu, hau ere Idoiaren kasu berean baitago. Eta bide batez, aukera hau ere aprobetxatu nahiko genuke, Idoiaren senide eta lagunei ere gure aitortza egiteko. Hainbeste urtetan, bere ondoan, bere babes izan zaretelako eta helduleku. Beraz, eskatu nahiko nizueke, Xantita Maiaio eta besteak onera urbileko bat zuten. Leopoldo de Luisek, Frankoren garaian espetxeraturik egondako poeta kordobarrak, orain bizi berriturik ageri zaizkigun bertso hauek idatzi zituen. Puzzle bat egitea da lortzea, denak bat egin dezan ametsaren mugekin. Zeren amestea, jolastea, bizitzea, inkognita berbera argitzeko moduak baizik ez dira. Askotariko formulak, piezak hautatu eta haien ertzelatzak leuntzeko. Euskal Herrian urteak daramatzagu denon artean puzzle bat eraikitzeko lanetan. Eskubide urraketa ugari eta horren bestez, askorentzat sufrimendu handia eragin dituen gatazka politiko baterako soluzioen puzzle. Izugarrizko erronka da gure gizartearen taulan kokatzea pieza guztiak. Asko eta neurri, forma eta kolore anitzekoak direlako gatazka luze eta gogor horren goraberek barreiaturik utzi zituztenak. Aurrera goaz ordea. Soluzioen puzzlea erabat osatu behar dugula sinestuta gaudelako. Taula berean denok elkarren ondoan biziko bagara ezinbestekoa delakoan. Izan ere, horixe da puzzle bat. Eraikuntza harmoniatsu bat. Non pieza bat bere ere ez baitago sobran eta bat bere ere ez baita falta.